Edurre eta zer, orduan gaur egun baino gehiago itxean? Ordunak kaubusetzen edurrez. Arbintzera baxateko, kaminora baxateko. Bide, bakizu estrate, estrate. Eta gu ama astomatzean, eta zera aldarri beten imitiona, otzarak astu. Eta aldarri beten Carmen, aiztea eta ni beste aldarri. Eta hemen egoten salez pixu bitxeo, nikio, janeonte zaigu zazpiltzen diferentzioak egin hemen imikioen erregaluek gaztei eta uilua eta estik eroteuna, tia gana eta baikitia gana eta amak. Hemen aldarri. Eta ama astonatzen. Eta haike horretik, astori bidiken palegaz. Bideri preaztu topaberaz. Geldi. Ordu garmin zerailea ordureko. Edurtze itzelak orduan. Eta jo ningure geun eta ziren otzagasan kikildute. Eta izan ez zuru begintzen behar nizta gotzik eta behar. Eta ama astonatze txuen. Ala edurtzeka gote zen ordu. Eta edurre baina sarriken, edurtze sarriken. Eta asia egon berandegi. Itxosundun asia asko, oinbera gehiago jandurki bai dana da. Baina lantzen asia. Honek, mendela, hemen, enkambio, erriko asia da gehiago jenden hemen. Hemen, erriko asia kaberi gehiago jenden, baina mendela, anitxosute ez asia. Ekarteusen ingerrak, zemek bider guri taie, arrik imini ganen eta gure ikez guntuk eta, osabek eta taiek eron asik itzelak izan. Bai, edurre neguen, eta belur arten, edurre belur arten egon da, zan atxi, eta edurtzik izan. Eta egunetan, ez da, kendu barik? Joan bai, farra, ardi bere, gortan edo, edurre sartzen zanean zutio zuna, ardi bere ordu nigertaiak. Eta gorantza eta badu, eta artemaz zigerten zen ze, egun beto bi horretiat zen, egun liunduten. Eta zertzen, eta egun bere lagurra bere egin, eta agiet dutuek edurretzea dator, denporala dator, eta gortarek zen, ardiek.